Hemen, Euskal Herrian, impunitate osoz torturatu ahal izateko eta tortura estaltzeko sare erraldoi bat izan da martxan hamarkada guzti hauetan. Guztiak balio izan du Euskal independentismoaren aurka. Eta horretarako, gobernuak, alderdiak, polizia desberdinak, forentxeak, epaileak eta edabideak baliatu izan dituzte. Guztia egin ahal izateko, impunitate osoz torturatu ahal izateko. Guztia balio izan baitu Euskal independentismoaren aurka. Esan dugu, aste honetan entzundakoak mina eragin digu berriro ere. Baina entzunez ditugunak eragin diguten mina ere tamaina berekoa izan da. Giza eskubideen izugarrizko urraketa eman den honetan ez aldute ezer esateko. Iñigo Urkullu, Idoia Mendia, Maria Txibite, Denis Itxaso, ez aldaukazute deus ere esateko, ez aldezute ezer egin behar. Non dago, beraz, zuen zoru etikoa? Tematuta daude, guztiz tematuta, fikziozko errelato bat ezartzearekin. Zintzoak eta gaiztoak, irabazle eta galtzaileak bereiztu nahi dituzte berriro ere. Konponbide, askatasun eta bizikidetza demokratiko baten alde lanean jarraitu beharrean. Bada garaia, tortura, gerra zikina eta estatu terrorismoa behingoz aitortzeko. Bada garaia, behingoagatik, erantzulek beraien ardurak aitortzeko. Bada garaia, herri honek aurrera egin dezan. Thank you.